Zu, Beñat, zu asko ibiltzen zara sare sozialetan, ezta? Tira, asko nik Twitter erabiltzen dut gehien bat. Hori Twitter. Eta zer da ba? Nola funtzionatzen du edo zer egin behar dut? Ordenagailutan erabilalda bakarrik? Ez, mugikorre eta tabletetan ere erabilgarria da. Begira, oso erraza da. Twitter da mezuak bidali eta jasotzeko sarea. Mezu laburrak izaten dira, 140 karakterekoak gehienez, eta euskaraz txio esaten zaie mezu horiei. Izan ere, euskaraz ere badago Twitter. Eta nori bidaltzen dizkiozu txio esan duzu? Txioak? Inori ere ez, edo mundu guztiari. Txioak publikoak dira, eta edozeinek irakurri alditu. Horregaitik kontuan dizibili behar da mezua bidali aurretik. Ikusi duzu zer gertatu zaien pertsonaia famatu askori, ezta? Bai, zerbait entzun dut, baina ez nuen ulertzen. Bai ba, astakeria bat idatzi eta mundu guztiak irakurtzen du. Eta ezin dira mezuak ezabatu ala? Bai, idatzitakoa ezabatzeko beti dago aukera. Orduan, nik mezua bota eta denek irakurriko dute. Ez, bueno, Twitterrek sistema bat dauka, jarraitzen eta jarraitzaileak daude. Orduan, zuk pertsona batzuei jarraitzen ematen badiezu, pertsona horien mezuak helduko zaizkizu. Zuk idazten dituzunak zure jarraitzaileek irakurriko dituzte. Eta naiz eta zuk jende pilo batek irakurtzea nahi, zure jarraitzaileek helduko zaie soilik. Eta nik norbait jarraitzen ipini nahi badut, zer egin behar dut? Bere izena bilatzen duzu eta aurkitzen duzunean jarraitu aukeratzea besterik ez da. Hori bai, lehenengo baimena eskatu behar diozu pertsona horri, baina normalean baietz esaten du mundu guztiak. Eta nola lortuko ditut jarraitzaileak? Nola lortuko dut jende askok nire mezuak irakurtzea? Hori ez dago zure esku. Zuk ezin dituzu aukeratu zure jarraitzaileak. Hasieran oso gutxi edukiko dituzu, baina gero, gauza asko publikatzen baduzu, interesgarria bada, gero eta jende gehiago egongo da. Eta hori da dena? Nagusiki bai. Gero, mezuak idazteko baliabide bereziak erabiltzen dira. Norbait aipatu nahi duzunean, abildua eta haren izena jartzen da. Gai jakin bati buruz hitz egiteko, traolak erabiltzen dira. Esteka jartzen dira. Puf, hasi beharko dut praktikatzen. Astea da dena. Bai, eta hasteko zer egin behar dut? Lehenengo eta behin izena eman behar duzu. Horretarako, vbikoitza.twitter.com-era joan. Hor bi aukera dituzu. Saioa hasi eta eman izena Twitterren. Izena emateko bigarren horri eragin behar diozu. Listo, eta gero? Hor, zure datuak sartu behar dituzu. Izena bizenak, posta elektronikoko helbidea, eta zure erabiltzaile izena eta pasahitza aukeratu behar dituzu. Gero, hurrengoan sartzen zarenean, izen eta pasahitz horiek erabiliko dituzu. Erabiltzaile izena zure izena da, ezta? Ez derrigor, zuk nahi duzuna, baina hori izango da zure izena Twitterren abilduaren ostean. Komeni da zure izen edo gaitzizena izatea, bestela inork ez zaitu ezagutuko, eta ez da zure jarraitzaile egingo. Noski. Gero, kontua konfirmatzeko mezua bidaliko dizu zure posta elektronikora, eta listo. Eta ez da ezer gehiago egin behar? Ez, tira, hemen ezarpena dituzu, eta zure profila aldatu alduzu. Hasieran, Twitterren mundu guztia arrautzatxo honekin irudikatzen da, eta ordezkatu nahi baduzu, jarri argazki bat, aukeratu hizkuntza, aldatu erabiltzaileen izena bera. Bai erraza, Twitterrean nago beraz. Bai, begira, ni izango naiz zure lehen jarraitzailea. Bueno, badute beraz, nire mezuek irakurle bat.